terrorismoa, hau ez da terrorismoa. Berrogeita mila arnaz gurekin eta gurea baita ere zuekin gaude. Ez ahaztu, ez digute bakean eta herribarre batez bizitzeko gogoa lapurtuko. Bizitzaren aldeko defentsa hori eta justiziaren aldeko borroka da guraso bezala gure gaztei uzten diegun ondarea. Eskerrik asko, mila esker! Adur, Jokin, Oian, Etxera askatu. Maite zaituztegu. Altsasukoak aske, mila esker. Mila esker.